Jaioterrixa atzian itxi eta Asiarako bidea hartu eben Unai Urtzelaia Txabaltarrak urtarrilean, modu horretan gaur egun Indonesian bizi da Jakarta hiriburuan. Vietnamera gustako jaten oin Indonesian nagoenez, eta nahiko gertu dagoenez Vietnam, justo Indonesiara etorri baino lehenago pentsatan nauko narutza jutia, eta espero falta jaten 7-8 hilabete honetan aukera izatea ara juteko. Indala gutxi egon nintzen Tailandian, en Bangkoken, eta pilo bat gustako jaten hango girua, eta behar etorkizunean erbe posible da narutza jutia. Oin hemen Jakartan nagoenez, hasina zapur bat hemengo hizkuntza ikasten, indonesiarra, eta bai gustako jaten poliki-poliki mintzat gauza basikoak ikastia. Txinatarra, uste oso zaila dala niretzako lako hizkuntza bat ikastia. Klima, ona etorri baino lehena esango nauke gehitxa guztan jatela berua, aukitzia, baina gontxe hemena egonda bai botatzot faltan apur bat Euskal Herriko klima. Kaixo Unai, zer moduz? Haupa, kaixo, oso ondo. Zela doia bizitzia Jakarta inguru hortan? Nahiko ondo egisa zen. Pozik, ja paso bide dagoeneko egisa 6 hilabete. Urtarrian etorri nintzen Indonesiara, Jakartara, eta ja apur bat egisa zen egokituta hirira. Oso hiri diferentia da, ez? Kultura ezberdin baten bizidie, eta azkenien hasieratik no konpentsauta Asiako egoekialdeko hiri batera jutia, eta hementxe hau esperientzia diferente bat biziten. Aipatu duzu, Asia egoekialdea, gutxi gora bera hola, zehatzau, kokatu duzu mapan, bai Indonesia eta bai Jakarta? Bai Malasia, Filipinas eta Vietnam bezalako herrialdetik hegoaldeko partian dau. Eta Jakartan kasuen, ingo zuenez Indonesia hainbat uartez beketa dau, eta haundixena, bintzat biztanle gehixen daukon uartia Java ditzen da, eta justu izango da, mendebaldeko aldien dau kokatuta. Java gainera okerrez banau munduko uarte populatuena da, hori kuriosia demoan. Bai, hori da. 17.000 uarte baino gehiago dauko Indonesia, 280 milioi biztanle inguru guztira, eta esango neuke 150 milioi biztanle Javan bizi diela. Zer geixo nabarmenduko zeke Indonesiaz, edo zer guztau zatzu hortik? Adibidez musulmanak diela, 190 baino gehiago musulmanak die, orduan eurek daukien ohiturak eta izateko modua, eta kanpoko jendia tratatzeko era eta oso desberdina da. Eta Jakartari dagokizunez, Unai Urtzelain begitatik, zelakoa da Jakarta? Alde batetik oso kaotikoa, ez? Gogoratzen naz, heldu nitzenean, zieran, azkenean apur bat arritu itxen zarela, ez? Adibidez, hemen isa jendeena motorrean ibiltzen da, motorre pilo bat daz, eta adibidez ikusten zu, adibidez, hau pertsona aldiela egon motor baten gainien, eta olako gauzak arritu itxen dutzu, ez? Gero ja, hastiak eta pasau gala, ohitu itxen zare, eta alde batetik hori, bestaldetik jendia hemen oso eskuzabala da, batez kanpoko jendiakin, hemengo lagun batzuk inditut, lokalak, eta zentzu horretan posik, ez? Jende ezberdina abielako ezagutzen. Alde batetik Espainiarrak dien lagunak, eta bestaldetik hemengo Indonesiako lagunak, eta uste dut hori itxen duztela abiela izaten esperientzia geroz eta kompletua. Esan duzu urtarrilean nahi hausinela horra, zer keruan zintuen edo, zertara mazara? Ninguen 5 urte lanien, arrasateko enpresa baten, eta aspalditik naukon abilean pentsetan, apur bat zona de konfort horretatik urtetia,
eta uste hori aurreko urtien ja ekaina inguruan apur bat lehenago hasi nintzen pentsatzen kanpora uteko erabaki hori, eta Eusko Jaurlaritzako behin programetara sartu nintzen, eta posgraduko prozesu bat inostien, argi naukon gure nahuela herrialde diferente batera jutia, ez? Azkenean Europako hainbat leku bizitatu ditut, eta gure nahoen esperientzia nahiko diferentzia bizitzia, eta azkenean masterra inostien, posgradua inostien, aukera izan dut Jakartara etortzen. Espainiak Indonesian dakon enbajadan zauz, zertan zehazki? Ekonomia eta merkataritzako departamentuan nabil lanien, enbaixada barruen, bai gisa enbaixada barruen nahuela, baina azkenean apurra desberdindu itzen da ez, enbaixadan itzen dan lana, eta ekonomia eta merkataritzako departamentuan itzen dan lana. Azken finean, internazionalizazioko eremuan nabil lanien, orduan guk itzen duguna da Espainiako enpresei lagundu Indonesiara sartzen, eta Indonesian gertatu aldien obstakuluak ero sartzeko prozesu hori bat errestatzen. Ikusi ahal izan duzunagatik, Indonesiako ekonomian motorra zein da? Esango nuke baliabide natural pilo bat dazela, rekurtso natural pilo bat dazela hemen, Indonesian. Adibidez, palma olixua asko produzitzen da, asko esportatzen da, beste herrialde batutara, kafia, kakaoa, industrializazioa bebai geroz eta indar gehiago dabil hartzen, gobernu berrizangatik batez be. Hizkuntzari dagokionez, zein ja trabarik handixena, zuetako unai? Justo entzen abiela ikasten, hemengo hizkuntza ez, indonesiarra. Esango nauke, bai gramatikalki ez dala oso zaila, printzipioz, baina bai dauko bokabularizio oso antzerakua eta hitz oso arraruak, eta hori hitzen dagoena da zaila bilakatzea. Esan dugu nahi urtarrietik zauzela hor, berez, printzipioz urtebete egitea da asmoa, hala? Bai, bekak hainbat fase ezberdin ditu. Ontxe justo posgradua inostien bigarren fasean nau momentu honetan, izango dela instituzio publiko baten egotia, oin nagoen moduan, urte bete, izango da bendura arte, eta gero 2026 hasieran ideia da bekekin jarraitzia, baina enpresa pribau baten. Eta nun? Galdera ona hori. Ez dakit ondion, uste nahiko goiz dala leku zehatz bat erabakitzeko ez. Ondion hilabete etxo batzu dauko eta aurretik ondo pentsetako. Baina Euskaldo, untxe momentu honetan ideia bat daukot buruan, izango zana momentu honetan mendik inguruan geratzia. Baina azkenean hilabete asko falta die eta ontxe pentsatu dute hau, baina igual iritzi aldatzen dut eta dut bukatu estatu batuetan edo zilekutan. Bitartea metzat segi ikasten eta esperientziaz gozatzen. Eskerrik asko nahi. Eskerrik asko zuei. Gero arte. Agur.